Arrastion adiskideok, ze moduz. Gaur, gure korren ontatik baloiatarako dugu, da, lehenengo eta behin, Juan Mari Irigoyen izan nahi genuke gure gogoetan. Juan Mari Irigoyenek egin zuen lehendabizi futbola eta ondoren euskal literatura. Gure artean nobelagile oso garrantzitsua izan da. Eta nobelagile izanaz aparte poeta ere bai. Eta lan handia egin zuen bai euskal letren arloan. Euskal kulturan askotan aipatzen da Eduardo Txillidak ere jokatu zuela Real Sociedaden, eta ondoren egin zuela artea. Eta, nik uste dut, bai, Juan Mari Irigoyenen kasuan ere hori horren antzera, gogoratu behar dala, jokatu zuela talde hontan, eta gero egin zuela euskal literatura. Realeko arrobian hasi zan, Txuri Urdinek utxita Gipuzkoako beste zenbait herritako taldean ibili zan gazte moduan, gaztetan. Eta futbolarekiko maitasun eta gorrotoa izan ditu luzaroan, ez da. Dana dela, novela bi egin ditu futbolari buruz. 2018an odolean eramana, pixka bat bere esperientzietan oinarritutako lana, eta ondoren derbia deitutako novela bat, pixka bat humorea, Athletic zale eta Real zaleen arteko kinkaz ari den novela. Beraz, hasi aurretik gogora ekarri nahi dugu Juan Mari Irigoyen eta gogoratu bere lana. Juan Mari Irigoyenen testu txiki bat irakurri nahi nuke, momentu batetan, elkarrizketa batetan galdetu zioten zer da hitza zuretzat. Eta erantzun zuen niretzat hitza, bizitzari forma ematen dion zerbait duk. Idatziko ez banu, esango nikek, bizi nauk, baina zeukeat etxerik, formarik ez dudalako. Baina idazten dudanean, neure etxea ikusten diat. Eta iruditzen zaida kala dela, igual ametzeskoa izango duk, eta ilusio hori bizi diat. Ilusio horren aterpean bizi nauk. Hitza bizitzari forma ematen dion zerbaituk. Orain, Juan Mari lekuen ezagutu zuen Andoni Iraola jaunak du hitza, eta berak berriro Juan Mari Irigoyenen omenez hitz batzuk esango ditu. Bueno, eskerrik asko. Bueno, guretzat, asteko gore bada, kornarren zuek hemen jasotzea, beraz, eskerrik asko, gaur gurekin izagateatik. Aurtengoa da Kornaren 6. edizioa. Lehenengo edizioaren lehenengo ekitaldia izan zen Juan Mari Irigoyeni hemen egin genion omenaldi bat. Juan Mari Irigoyenek guretzat ordezkatzen du guretzat Korner izan nahi duen hori. Futbola eta kulturaren arteko gurutze bide bat. Ez da beti esan nahi dugu futbola eta kultura beti askotan ikusi izan direla, inoiz elkartzen ez diren bi bide bezala, ez da. Orduan, kornerrean hor elkartzen dira futboleko bi linea, bi dimensio, hori izan nahi du korner. Beraz, Juan Marik errepresentatzen du kornerren espiritua inoiz, inork baino hobeto, ez da. Eta guretzat horre bada ere, Jonek esan du, ez da, Txillida futboletik artera basatzea, kulturara, eta Juan Marik ere bide berdina egitea. Juan Mari oso gizon berezia izan zen. Idazle ona, baina futbolari ona ere bai. Oso ona gainera. Eta hori ikusten ari geran argazki horietan, Sanseko argazkiak denak dira, baina hor erreparatzen baldin baditugu beste hainbat jokalari, ba argazki horien artean ikusten ditugu, ikusi izan ditugu, Inaxio Kortabarria, Olaizola, El Koro, Satrustegi,
Eliseo Murillo, guztioiek lehen taldera iritsitakoak, eta Juan Mari kapitaina izan zen. Eta aurreko astean, Santi Digorasekin eta beste batzurekin izketan, eta Juan Mari iriburuz hitz egiten ari ginela, Santik esaten zuen eta postu berean jokatzen zuten, bera baino askoz ere hobea zala, eta lehen taldera iristeko aukera guztiak izan zitula, baina berezia izan da, ba, bere bizitzak beste bide batetik eramatea erabaki zuen. Oain realean, beti da nik, baina realean esfortzu eta diru asko gastatze deu jokalariak zaintzen. Esanez, bueno, gazteak batez ere, ezta? Ez utzi ikasketak, ze gehienak etzerate inoiz futbolistak izango, eta beraz ikasteari eutsi. Sanseko jokalari zenean, Sanseko bideiako soluzeak ziren, autobus haietan. Juan Mari bideiatzen zuenean autobus haietan, liburuarekin ikasten ari zen. Ingenieritza, medikoaren semea, aitaren kontra medikoa izateari uko, ingenieritza ikasi, futbolista izateko aukera izan, eta alare beste bide batzuk ez da. Eta oso ondo esan du bezala, Juan Marik futbolarekiko zuen erlazioa hori izan. Amodioa eta gorrotoa. Juan Mari realzalea izan zen azken minutura arte. Eta realzaletasun hori Juan Marik ez zuen hitzan jartzen, pertsonengan. Realzaletasun hori Inaxio Kortabarriaren bidez, Salva Iriartearen bidez, bere entrenatzaile izandako Javier Espositoren bidez, hori azkeneko minuturen arte mantendu zuen eta erlazioiek mantendu izan zituen. Beraz, zer esan Juan Mariri buruz, guretzat ohore bat izan zen kornerari hasiera ematea berari omenaldi bat egiten, eta guretzat ohore bada euskal literatura eta futbola ari garenean bere oroimena ere honea ekartzea. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, hasiko dugu gure partidua, jakingo duzuenez 90 minutu egongo gara hemen, eta partida amaitu arte. Bueno, nire eskerrean Karmele Jaio eta Arkaizkano, bueno, eurak seguruenik nik baino, ni baino gehiago ezagutuko duzuez. Karmele Jaiok ipuiak idatzi ditu, zu bezain ahul. Barraiten dugu, ze beti errakuntza batekin agertzen da. Zu bezain azul, baina ez zu bezain ahul. Eta gero novelagilea ere bada. Eta Amaren eskuak lan egin du. Eta, bueno, futbola dela eta, bueno, hasiko naiz etxeko propaganda egiten. Futbola dela eta, korner honek atara ditu ipuileak, hain zuzen ere literatura eta futbola bilduz, eta Urdingorri deitutako ipuin librutxontan badago Saritz Gorrotxategiren ipui bat, euskeraz eta Galderregeraren beste ipui bat, gazteleraz. Karmele Jaiok badu, horrelako futbolari buruzko ipuin bat, gure pasioak deitzen dena, eta Arkaizkanoren kasuan, ba, Twist novelaren inguruan, Neguko Zirkua ipuin liburaren inguruan hitz egin dezakegu, baina baita ere, badu beste ipuin oso berezi bat Zitagolak deitutakoa. Dana dela, iruroi, asko gustatzen jakuna da, Ander Izagirreren Mi Abuela y Diez Más, saiakera realaren inguruan. Orduan, Karmelerekin hasiko naz, bueno, ez dakit, bazen duen Juan Mari Irigoieneri buruzko kasualidades, biek esaldi berbera apuntatua, eta hortik hasiko gara berriro, omenaldiari azken txampa emanez. Bai, kaixo, arratsaldeon. Ba, kasualidadea izan da, bai. Nik behintzat ez neukan prestatuta Juan Mariri buruz hitz egiteko, baizik eta gaiari buruz hitz egiteko, eta badago esaldi bat Juan Marik idatzitakoa, da denbora
futbol partido batez ari da, esaten du, denbora mistiko sakratu bat bezala deskribatzen du futbol partidua, ez? Eta, bueno, kasualidadea izan da, ba, biok izan dugula apuntatuta esaldi bera, ez? Juan Mariz ari garen ez, nik, bueno, esan, bueno, ba, denok sentitu genuela asko bere eriotzan anekdota bat daukat Juan Marirekin, gainera artikulu bat idatzi nuen gero horrekin erakusten dut nolakoa zan, ez? Izan duzu jokalari ona, idazle ona, pertsona berezia eta argia zuen pertsona bat, ez? Duela urte asko Durangoko azoka batean bazkaltzetik entozen, zenbait, bueno, idazle batzuk, eta editorea, eta bar. Eta alako batean, egun ilun bat zan, eta menditontorrean, batean, eguziak jotzen zuen, eta ikusten zan tontorra, ez? Eta alako batean, konturatu ginen, bio geundela, besteak berbetan zeuden, eta bio geundela tontorrari begira, eta alako batean zan zian, zuk ere ikusi duzu, eta, bueno, hortik aurrera, ba, idazten genionean elkarri, eta, abar, ba, beti gogoratzen genuen hori. Eta azkenengo Durangoko azokan, oraingoan, justu, azokaran nindoan, eta ikusi nuen, aizain egun hartan bezala, baina eguzkiak jotzen zuela bertan, atara nion argazki bat, eta Juan Mariri bidali nion, eta bere erantzuna izan zen, gu beti argira begira, ez? Eta bere izateko moduaren, ez dakit, deskribapen oso ona dela uste dut, ez? Eta, bueno, ez dakit, Juan Mariri buruz ere zerbait ikertu. Bai, bueno, arratsaldeon neri pena ematen dit ez ikusi izana Juan Mari futbolean jolasten, ze idazten zuen bezala idatzita kuriositate handia sortzen dit, ez? Norbait esaten da, ez futbolak badaukala zerbait narratiboa eta zerbait poetikoa, ez? Poetikoa, bueno, ba, jokoa batez ere individualismoarekin lotzen denean eta ba, berez golaren pragmatismo ertxitik aratagoko filigranak egiten direnean, xogo bonito, deitu nahi duzuen bezala, ez badago zerbait poetikoa futbolean, eta gero dago, ba, hau, ez dezaguna zu partido bat dena, eta irabazi egin behar dela, ez da hori ja prosa da konstantzia, eta segi aurrera, eta insistitu, eta ez daukat egun monon, ba, baina berdin da, eta hori izango litzateke narratiboa, ez? Eta Juan Marik biak egiten zituen ez literaturan, prosa zein poesia, kuriositatea handia pizten zait nola jokatuko ote zuken, ez? Gero Andonik egarra bada, zer egia hojakingo du eta kontatu beharko digu. Egia da, argia zerio norbait zela, ez bakarrik argira begira, bizik, ondut behin Andu Lertxundirekin gu oso gaztea ginen orduan, eta esaten zuen Andu Lertxundi eta gazte kuadrilla batekin, eta esan zigun Anduri esaten zion Juan Marik, gazte hauek begietan brilloa zeukatek, eta Anduk esan zion, hori hiri ez dik inork kenduko. Eta egia da, ez, ole, eskuzabala zen, eta bazen zer pertsona bat pixkat edo zein kontestutan zerbait luminosoa transmititzen zuena, ez. Aldortatiko zoroitzapen edera, bera ezagutu izana. Hasiko gara ba, literatura eta futbolari buruz hitz egiten, hasia gara ja. Momentu batetan esan da badirudiela biak, esparru biak oso bananduta direla, baina bai Karmeleren kasuan eta bai Arkaitzen kasuan gehiago. Biak elkartuta agertzen dira, ez? Edo behintzat hori gure pasioak behintzat idatzi zendun. Bai, ipuin hartan, nik uste dut, bueno, niri futbolaz gehien erakartzen hauena edo interesatzen zaidana da sortarazten duen pasioa, ez? Edo emozioak, ez? Nola den posible kirol batekin olako pasioak piztea, ez? Jendea negarrez, jendea oiuka, jendea barrezka, ba, taldeak irabazi edo galdu horren arabera oso gaizki egon edo oso pozik egon, horrek hori interesatzen zait, ez? Eta ipuin horretan ere nolabait galdera badago, ez? Nola egin, hor badago idazle bat, nola egin pasio hori, emozio hori, baloi batek edo joko batek sortzen duen emozio hori literaturara eramatea, eta nola egin daitekin hori dauka buruan
ipuin horretako protagonistak, ez? Eta, bueno, nire buruare galitzen diot, ba, pasio hori nundik nola, ez? Eta ez dela berez gauza natural bat sortzen dela dena horrela, ez? Badela entrenamendu baten emaitza, ez? Nola baita, ez? Badala futbolzalea egin egiten dela, ez da, ez dela jaiotzen, Simon de Beauvoir esan zuen bezala, ez dela jaiotzen egin egiten dela, ez? Eta egiten dela gizarte batean, nolabait badela, ba, gizarte baten produktu soziokultural bat, hau da, eta oso gaztetatik sortzen den zerbait, eta haurtzaroarekin, lehen ere berbetan egon gara, zelako nola sortzen den haurtzarotik, ez? Nik horregatik uste dut egin dela inefektiboa, ez? Eskolako patioan futbol zelaiak duen zentralidadetik edo mutiko bat, ez? Hor ere arrakala handia dago futbolean, txikitatik aitona gerosten dion lehen opari importanteena da taldeko elastikoa edo kamiseta. Badago hor txikitatik ikasitako, jasotako zerbait eta hortik zalea edo zaletasuna hortik sortzen da, ez? Duela gutxi nire lagun batekin berbetan 50 urte edo 51, 52, ezagut hortik ditu gizona eta berak esaten zidan oraindik ere 52 urtekin nire ametsa askotan amesten dut San Mamesera irtetzen naizela kamisetarekin eta jendea txaloka eta oraindik ere amets hori daukat buruan, ez? Beraz zan nahi dut ze txertatua dagoen ze entrenamendua izan dugu txikitatik zaletasun hori sortzeko, ez? Eta zentralidade hori, ez? Azkenean futbolak duen zentralidade hori ze omnipresentea den, ez? Azkenean nik futbolzalea izan ala ez beti jakingo dut nortzu diren jokalariak entrenatzaileak ez dakiz zer eta literatura gustatzen ez zaion batek ez du jakingo nor den Kafka ez dakit, ez? Baina hor diferentzia handia dago eta antzekotasun ere asko, ez? Aipatu dituzu batzuk, ez? Arkaitz, baina adibidez nik da estrategia, ez? Osea, nik uste dut partido bat prestatu behar denean edo estrategia bat dago, kalkulatzen da nola aterako gara defenditzera, erasora edo erdialdean eta bukaeran erasoa egingo dugu eta berdin literaturan estrategia bat dago, ez? Idazten hasi baino lehen gure buruan badaukagu estrategia bat nola hasiko garen idazten, ez? Eta beste bat da errelatoa, azkenean nik uste dute partido bat da kontakizun bat, da ipuin bat, da ia fikzioa eta realitatea nazten den espazio bat, ez? Eta bere izkera bereziarekin, eta bar, oza, badaude hor antzekotasun asko, estetika, esan duzuna, epika ere esango nuke, jarraituko dugu berbetan, ez? Baina badaude antzekotasun asko bien artean, ez? Naiz eta lehen alakoan pentsatu ez. Arkaitz eritokatzei jako, baina txau, momentu txu bat, ez? Egia esan gure pasioak ipuia, ikaragarri gustatzen jata, ze eskematetan, hor bai ustartzen direla literatura eta futbola. Ipuiaren hasieran senarra da futbolzalea, eta emaztea da literaturzalea. Eta ipuia bukatzen denean senarra da literaturzalea. Eta emaztea futbolzalea. Bi pasioak nola baina nahazten dira eta trukatzen dira. Bai, literatura eta futbola batera doaz. Alkaitz, zure kasuan zergaitik hasi zinen idazten. Hor badituzu hiru lau ipui eta ganera gero twisten itxi duzu pasarte bat aukeratzen eta novela barruan zegoen pasarte bat ipuin bihurtzen.
Bueno, nik ez dut gehiegi idatzi futbolari buruz, ez pixka bat, kezkagarria da Karmel eta biok hemen egotea euskal literatura eta futbolaren arteko harremanare buruz izketan, ze, bueno, pixka bat, egin ditugun gauzak ez dira hainbeste, ez? Nire kasuan Twisten bai hor hiru gazteen arteko futbol partida bat kontatzen dut, baina futbol partida bat nun ez dagoen leiarik, ez? Baizik eta hondartza batean da, eta antopatzen dituzte kanpotar batzuk, eta haiekin futbolean aritzen dira besterik gabe, ez? 20 urteko hiru gazte, berez historia gogor bat bizitzen ari direnak, eta hori da beraientzako leio bat bezala, ez? Eta pixka bada, haurtzarora bueltatzea eta haurtzaroko poz hori berreskuratzea, baina helduaroko raziozini horretatik, ez da? Konstiente izanik, umea zinenean, eta jolasten zenuenan futbolera, horretzegoela, ez zegoela ariketa intelektual bat zu jolasten zenuen, eta ja, ez hori da, egin behar zenuena, tokatzen zena, inguru guztian egiten zena, eta impulso bat zen, kasik, ez? Futbolera jolastea gure haurtzaroan, egia da, azten zarenean egiten literaturalizatzen azten zarenean futbola, pues egia da, Karmelek esan duena, ez? Bada zerbait oso teatrala da futbola, ez? Badoka hau laugarren pareta bat, laugarren pareta horren atzean publikoa dago, laugarren pareta hori apurtzen denean, beti apurtzen da, hotxen bidez, baina apurtzen da beste modu batera ere, ba, sortzen dira ez ustekoak eta batzuetan gatazkak, pikareska handiko kirol bat izan da, baina gero eta gutxiago teknologiaren eri esker edo erruz, ez? Nizako futbola asko interesgarriagoa zen, ba, telebista hain gainean etzegoenean, ez? Traidorearen, arbitro traidorearen ozi hori, pues, asko zere griegoagoa zen, orain barra jartzen dute eta suspensia dago, baina ez dago hainbeste epika, ez? Badago hor, zibilizatzen joan den kirol bat iruditzen zaidela. Baina haurtzarora bueltatzen garenarik, niretzako bazuden momentu epikoak haurtzaroan tapatzen baloiaren bila joan bertzen nuenean. Ze baloia sareetara profesionalen partiduetan doa, baina haurtzaroko partidetan baloia ez doa sareetara, baloia doa pikutara. Eta pikutara esan nahi du, amildegian bera, pikutara esan nahi du, elizeko kanpandorera igo behar duzula, edo jetxi behar duzula, zabor artera, baloiaren bila, ez? Eta hor bazegoen momentu bat nor joango da baloiaren bila. Eta baloiaren bila joatea nire kasuan zen Ulisesen epopeia bat zen, ze jetxi behar zen, eta benetan arroka zikin bat zuen artean, eta bar, eta geroto. Hora, badaude momentu batzuk haurtzarokoak, eta beste gauza bat da eskala kontu bat, ez? Futbola nerezako da ariketa tolesgarri bat. Badago txapekin egiten zenuen futbola, badago futbolina, badago futbola bi motxila edo bi anorakekin porteria bat egin eta edozein lekutan jokatu dezakezuna, bi biren kontra, bat baten kontra, lau lauren kontra, zuzure buruaren kontra. Eta gero badago futbol profesionala, aurrak amesten duena beste eskala batean dagoena. Eta lehenbiziko aldiz hartzen zarenean, estadio batean, eta ikusten duzunean porteriaren, benetako porteria baten tamaina, hor badago inozentziaren galera bat edo batetik multiplikatzen da futbolariarekiko eta atezainarekiko zure miresmena, eta bestetik esaten duzu, wow, orain arteko hau ez da izan zehazki futbola, ez? Hau da, destolesten jarraitzen duen eta beste eskala bat duen zerbait. Eta beste gauza bat, oso polita, haurtzarokoa da, arbitrorik ez dagoela haurtzarenean, hor autorregulatu egiten da. Inor ez da arbitroa, jolas garai batean jolasten zunean futbolera, norbaitek erabakitzen du, edo eztabaidatzen da, penalti den, ez den, eskuarekin eman diozun, edo ez. Eta hor, bai zer sortzen da, komunidadean adostasun txikietara lor iristeko, gaur egun bizikidetza dituko genioke, dinamika hoietan ikasten, ez? Da, gero dago filosofia bat, pues, Maradonaren jainkoaren eskutik, Kantonaren oinera doana, ez? Eta hor bitarte horretan, pues, konta daiteke zibilizazioaren historia, ne, ustez? Lehenago esan duzue, jokalari izan ez gero, postua biek aukeratu dabe berbera. Ze postutan? Atezaina aukeratu dugu biok. Baina nik uste badaukala zer ikusia ere, idazlearen edo begira da horrekin, ez? Kanpotik nolabait munduaren barruan zaude, baina nolabait jokua ere kanpotik begiratzen ari zara, ez? Pertsonaiak aurrean dituzu eta zu pixkat begiratzen ari zara kanpotik, eta gero
ere batezaina beti da diferentea, ez? Besteekin konparatuta eta lehen arkaitzek ere aipatu du bakardadea, ez? Atezainaren bakardadea eta honek ere idaztearekin zerikusi handia du, ez? Idazteak behar duelako bakardadea. Bai ala ez, ez? Behar duzu bakardadea, baina behar duzu baita ere bakardade horretatik mundua begiratzea eta pixkat urrunetik atezainak egiten duen bezala eta beti adi, baloia nundik etorriko den ere adi egon behar duzu, ez? Arkaitz, nik beti estremo izquierda, argote, ez dakatu dudarik. Bai, bueno, nirezako harko nadaren galtzerdi txuria, dira, zera nire hortzaroa, esan edut, adin batetik gorakoa jakingo duzu ezer den hori, oza, ja, ez da bakarrik identidadea, politika, deportea, oza, dena hor dago, ez, galtzerdi txuri hori bideratzea artez, esplikatu daiteke, nire hortzaro bat, ez, esaten duzunean, Gipuzkoarron karakterra demagun, ez, nolakoa gara, pues, bagara, ez topikoak dioen bezala, pues, jende langilea gara, isila gara, diskretoa gara, ondo jarrita dauzkagu oinak lurrean, ez gara oso txoriburuak, oso artistak ez, baina langileak bai, gera konbentzitzen zailak, baina engainatzen erresak, eta, ba, ez dakit, nizako hori ordezkatzen zuen, arkonada hor ikusteak, ez? Esateko, bueno, tipo honek badaki zertan ari den, serioa da, baina aldi berean ondo egiten du bere lana, betetzen du. Zaki, nik baneukan ezako erreferente bat zen, ez? Eta gero esaten dizuten ez, baina zergatik dauzka galtzerdi txuria badak izu zergatik dauzka, ez? Eta selekzioarekin jokatzen duen, ez ditu jartzen galtzerdi beltzak bandera espainolarekin eta bar. Eta bueno, sortzen dira ja, ez futbolarekin batera dato zen, futbolari erantxita, etortzen zaizkion, hainbeste kontu, ez? Eta nik galtzerdiekin jarraituz, badukat beste anekdota bat, etxean gustu handiz kontatzen dutena, eta da, ba, nik 6-7-8 urtekin eskatu nizkiola amonari selekzio espainoleko galtzerdi batzuk trikotatu zidezazkidan. Zen nik nahi nituen, ikusten nituen, nire, ez arkona da ez, baina besteak ikusten nituen selekzioko galtzerdiekin, eta nire nituen galtzerdi beltzak eta Espainiako banderarekin, pues, ba, hauek bezala, ez? Eta orduan, etxean, ba, zegoen olako zerbait, bueno, umeak hau nahi du, eta amona pospozik, hasi zen, trikotatzen, berari bost, asko maiten hau, eta hasiko da egiten, ez? Eta orduan, eta izeba osabak, esan dut, baina zertan ari zara, ama, ez? Eta orduan, galtzer dioiek egoten ziren beti desagertu iten ziren, etxean. Osa, nik jazten ditu naturaltasun handiz, baina etxean bakarrik, eta etxidaten usten kalera ateratzen, galtzerdi hoiek, eta horrazte zera zure burerik galderak egiten, ez? Osea, ze zer ikusi daukate galtzerdi hauek, banderak, futbolak, politikak, eta kaleak, eta etxeak, ez? Zer gertatzen da. Eta horrean, badago, ba, futbolaren bitartez, pues, hainbat gauza esplikatu daitezkenak, ez da? Gero gure aurtzaroa nik Landaberri ikastolan ikasi nuen Lasarten, orduan jolas gara guztietan ni ez egiten genuen Realaren entrenamenduak ikustera. Eta oso gertu geun delako, ez gaur egun impensablea izango zan, baina gara hartan posible zan iristea jokalarien ganaino, haiek ukitzera, ez? Eta ba, hori Elena kontatzen nien, ez? Nire aurtzaroko une gogoan garrietako bat da, elurra egin zuen batean, nola, elur pilotekin, ibili ginen elkarri tiraka haiek entrenatzen ari ziren, eta gu jolas garaian haiei elur bola botatzen, eta haiek guri bueltan, ez? Nitzat, hori, zu miresten dituzun futbolariekin elur gerra bat egin alizatea, uste hori zaite nahiko historia imbatiblea dela, ez? Gero esan dugu zu, bueno, nahiz eta urtekin desapego bat sortu futbolarekiko, hori hor geratzen da, nunbait, ez dakit, ADN-an. Topiko bat da, ez dagoela novela ondirik futbolari buruz. Gero zinela pasatuko gara baina. Hori behin eta berriro esaten da. Bueno, hasi gara bat bintzat topiko bat apurtzen. Oso urrun dira futbola eta literatura. Zuen kasuan ikustela ez, badagoela hor. Adiskidetasuna, baina novelarena ez. Ipuin gintzan, beti esaten dugu. Hor, Ego Ameriketako idazleak dira honenak futbolari buruzko ipuin gintzan.
Egia da, normalean ez dabela hitz egiten futbolari profesionalei buruz, badago bat ere beste, baina normalean baita ere futbolari profesionala da, baina ja galdu egin duena, eroe desegina dena, horri buruz badira bere burua, bere buruaz beste estadioaren erdian egin zuen jokalariaren historia jakin zuenean, ba, horrengo urtean ez duela jarraituko, horrekin hasten da futbol literatura uruguaien usteot, badago, ipuingintzari buruz badago zer esanik, bero badago, baina novelari buruz esaten da, ez omen dagoela novela nagusirik. Agian zer ikusia dauka, ez dakit, ote dagoen edo ez, ez naiz kritiko zentzu horretan, baina gaiekin, hau da, gaiei ematen zaien garrantziaz, ez? Nik uste dut obra, edo zein obra, prestigioa izateko, edo zein obrak prestigioa izateko ere, gaiaren arabera askotan ematen zaio prestigioa edo ez. Ez? Gai importante batzuk daude eta beste batzuk ez direnak importanteak. Edo gai batzuk dira, kasu honetan, kultura popularrekoak, beste batzuak, batzuk ba, jasoak. Edo gai batzuk daude eremu domestikokoak eta beste batzuk eremu publikokoak garrantzia dute domestikokoak, ez. Orduan, esaten bada hori, nik uste dut ere bada gaiarekin zerikusia duela gehiago, agian ba, obra bat baloratzeko orduan futbolari buruz dela jakinda bakarrik, prestigio hori edo neurketa hori berutz joan daitekelako, ez? Eta hori gertatzen da, ba ez futbolarekin bakarrik, zan bezala, ba beste gai batzuekin ere, ez? Esan dudan bezala, adibidez, gai domestikoekin, bueno, kontatzen denean gai domestiko bat, badirudi, ez dela hain importantea, ba, gerra baten, gizon batek egin duen, ez dakiz zer kontatzea baino, ez? Ba, nik uste dut, bueno, balorazio hori hortik datorrela gehiago, gaiaren gatik, ez gaiarekin egin dena, egin den obra gatik, ez? Obraren kalitatea gatik, ez? Egia da, eta nik zabalduko nuke hori kirolera. Zehazten bazara pentsatzen, ze novela dago kirola zentrala den novela magistralik badago, zein? Neri bururatzen zari bakarrik bat, da Xake novela. Stefan Zweigena, Xakean kiroltzat hartzen badugu, bueno, ez daguna hori ez da bai datzeko, baina estatu batuetan idazle askok idatzi dute beisbolari buruz, berai daukaten kirol ulerte zein hori, baina ez nuke esango novela horietako bakar bat ere esportagarria denik maixulan baten neurrian mundura hortik kontestu horretatik kanpo, ez? Behar bada salbuespenetako bat da boxeoa. Boxeoari buruzko ipuin asko daude. Aipatzen da. Ipuin asko daude edo bizikleta ere bai batzutan. Bizikleta ere bai, baina pixka gutxiago. Bai. Eta egia da badirela claro, boxeoa bai da galtzailearen epika horren, ez, oso gertutik, oso individualistagoa da baita ere, azkenean bai, bakarra. Bi borrokalari dira, eta bai, baten historia kontatuko duzu, edo biena paraleloan horrek errasten du narratiba ere, ez? Amaika amaitakaren kontrako narratiba bat, alaberre simplifikatu behar duzu asko, zeri helduko diozu, ze kontatuko duzu, nola. Komplejoagoa litzatekela, egituraldetik futbolaren arima kapturatuko luke novela bat, eta aldi berean literarioki izango dena, ez, ambiziosoa eta efektiboa. Eta gero da jokoan zer dagoen. Hau da, por un bistek, Jack London. Osea, xerra bat jan ezin duelako, konbatea galduko duen boxeolari bat usuburrioetan bizi dena. Osea, bere bizimodua, bere soldata, bere biharko, bizitza, bai ala ez, jokoan dago. Futbolari baten kasuan, zergatik Hego Amerikara gustatzen zaizkigu, gehiago dutelako jokoan. Zoramen handiago bat ez bizi dutelako futbola modu religioz aratagoko batean, eta askotan direlako jokalari pobreak, benetan pobreak, futbolearen bitartez lortzen dutenak, bizibide bat, redentzio bat, eta behar bara bere klase sozial
lari ez dagokion eskalada bat, ez? Esatea, eta hori oso literarioa da baita ere. Eta badago klase herrikoietan oso txertatua dagoen zerbait, ba, futbolak eren bitartez asko dagoela jokoan. Eta nire ustez, Europako futbolean kontatzea historio bat nun protagonistak asko duen jokoan, ez da honren erraxa, edo behar bada ez gara nahikoa saiatu, ez dakit hori da nire impresioa. Egia da, markatu, kirolari, oza, kirol guztietara zabaltzen dut, edo gehienetara, adibide bat etorri zait ere orain duela urte batzuk gomendatu zian, Juan Jose Millasek gomendatuta gainera, Andrea Gaziren memoriak, eta daude oso ondo idatziak, eta baina badirudi, ez dakit, kirolari baten bizitza, eta berez, nik gomendatu ezean, nik nuke eskuratuko, ez, edo irakurriko eta irakurri dut, eta iruditu zait, bueno, izugarria, memoria batzuk oso ondo idatziak, ez, noski berak idatziak ez, norbaitek idatziak, baina oso idatzia, baina kirola denez, ba, badirudi, ez, daukala alako, bueno, prestigio hori, ez? Ipuiaren, eske pentsatzen dut kasu askotan, jokalari buruz, baino gehiago zalei buruz idazten dela, ez da? Bueno, nik pixkatxu bat ezagutzen dut Eduardo Satxeriren narratiba. Da berak esaten dut, bueno, futbolari buruz idazten dut beti ere bizitzan garrantzitsuak diren gai buruz hitz egiteko. Baina berriro, ez dago izarra den jokalari bat hor kontatua. Kontatuta dagoz, edo aurrak jolasten, edo zaleak, ez? Zaleen gaia eta zuen kasuan bere zaleak dira zuen lan narratiboetan agertu diren pertsonaiak, ez? Agian pasioa, gazio handien ahorri ikusten dugulako, edo... Bai, debaldeko pasioa beste alde batetik, ez? Debaldeko pasioa. Penaltiak, Arkaitz. Penaltiak. Zure lan baten gaia nagusia da, ez, penaltien gaia. Claro, penaltiak lehen estrategia buruz hitz egiten zen Carmen, eta egia da hor badagoela, ez. Nik badakit nora botatzen dituzun penaltiak, baina zu badakizu nik badakidala nora botatzen dituzun penaltiak, beraz zer. Nora botako duzu, ezkerrera, eskuinera, zanetzako dikotomia hori ikaragarria da, ez? Eta ikaragarria da, baita ere, ze gutxitan geratzen den porteroa geldirik. Nik ez dakit, zesaten zu batzutan, ez dakit ze porzentaje erditik sartzen dituzten golak, ez? Orduan, nire artean metxatzen dut, ba, igual hobe da geldirik geratzea, ez? Noizean behin, ze porteroak beti ikusten dituzu, batean edo bestera, baina ezker eskubi hautatzen dute. Eta batzuetan erditik doa baloia. Udan, badago penaltiaren claro, penaltiaren izena bera, ez nola ditzen zaion. O sea, da illa la biziko zerbait da penaltia. Eta bada zerbait adiktiboa, suspensea sortzen duena. Eta aldi berean penaltiarekin batera nerezako tragikoena futbolean da autogola, ez? Edo zure atean gola sartzen duzunean. Eta hor badago autosabotajea hain krudela den beste kirolik etzait bururatzen askorik. Eta zuk ondo edo gaizki egin ditzakezu gauzak. Baina gaizki egin eta zure buruari kalte egiten diozun une hori futbolean bezain gordina, gutxitan ikusten da kirol batean representatuaz, berriro ere hitz horretara gatoz, representazio horretara. Eta bada zerbait oso, gero eta gehiago azpimarratzen dena baita ere oain, telebistak hautatu dituen estrategien bitartez, ez? Gero itzengo dugu zineari buruz, baina telebistak zinetik hartu ditu realizazioko truko asko, ez lehenbiziko planoak, plano aereoak, dronak, ez dakize, hau, beste, travelingak, dena oso zinetik lapurtua da. Baina paradoxikoki, zinemak ez du lortzen, zuzeneko partidu baten retransmisizioak lortzen duen bizitasun hori rekonstruitzea, ez.
eta zer ikusi dauka ba, autentikotasun hori berrera ikitzen denean zerbaitek utz egiten duela, ez. Eta aldiz lenguaje cinematográfico batekin paradoxikoki bai lortzen da telebista izan dadin oso suspense sortzailez, bueno, eta penaltietan orain, ez, dena jartzen dira elkarrekin. Hori ere nahiko berria da, ez? Eta hori nola retransmititzen den. Nola futbolak berez baduen suspense horri eranzten zaizkion suspenseak, eta nola denbora ere egiten den, hori da oraingo teknologiarekin galtzen ari dena. Lehen denbora malguagoa zen futbolean, zuketzenekin arbitroak noiz bukatuko zuen partida. Eta hor, bazegoen prerrogatiba bat arbitroak zeukana, oso askoz ere dramatikoagoa edo narratiboki efektiboagoa zelako, azarosoagoa zelako. Eta gero momentu batean, aipatu duzu zalegoa. Nahi zalegoarekin badauka trauma bat, anoetara etorri nintzenean duela urte asko, ze esaten zen, ez? Publikoaren artetik. Eta hori da beste gai bat, ez? Jendearen oiuetan horre evoluzio bat egon da. Baina, etzait inoiz aztuko, arbitroak beltzez jazten zuten garaian, nola esaten zen, oi tu de negro, mañana tu familia. Eta, karo, zueko imaginatu hori, baitare, pues, duela hogei urte, beste kontestu batean geunden, hogei edo hogeita bost. Eta esaten duzu, klaro, hori ikustea, ez dakizema mila pertsona, hori oiukatzen, orain dikan ere gatazka armatu bat dagoen, herri batean gainera, ez? Garai hortan, niretzako izan zen, hori, gogoratzeko moduko zerbait beti, ez? Eta gero, nola frivolizatzen zen horrekin. Urrengo egunean, jun zeintzazken liseora, beltzez jantzita, eta norbaitek esango zizur, oitu de negro, baina du familia. Eta gaurko ikuspuntutik esatezu, bueno, eta behar bada, basakeria hori da, ba, Ego Ameriketan, ko literaturan, oso ondo ustiatu eta kontatzen asmatu dutena ere. Bueno, bide erresa jarri diate, orduan, orain zinema. Badago liburu oso polit bat, Barulloen elaria ditzen dena. Da, hor kontatzen dira 55 pelikula futbolari buruz. Da, hor bere kontatzen du, oraindikan zinemak ez duela asmatu, nola adierazi futboleko ritmoa, baina seguru nago eurek biak euren pelikula maitea dutela. Futbolari buruz. Futbolari buruzko pelikula. Egia esan, lehen galdetu digute baita ere, bueno, ba, ya, ze filme edo ze pelikula edo ze liburu gogoratzen ditugu nolan futbolari buruz. Egia esan, ez ditut asko ikusi futbolari buruz, baina bai gogoratzen dut eta aipatu nahi dut batez ere futbola badelako, bueno, ba, genero arrakala handiena izango nuke duen eremu badelako. Quiero ser como Beckham pelikula hura, indiar jatorrizko neskato batek jokatu nahi du, jolastu nahi du futbolera, eta bueno, aurkitzen dituen zailtasun horiek, ez? Azaltzen dituelako, ez? Zineaz ari zarela eta Erkaitzek aipatu dituen errekurso guzti horiek zinemarenak eta denbora, ez? Denbora aipatu duzu, nik zineak denbora eramaten duen bezala partiduatek zelako aukera duen denbora luzatzeko. Hori ere nire egiten zaitu oso deigarria, ez? Partidu batek, adibidez, futbol partidu bat, 80 minutu esan duzun bezala lehen, ematen du aste oso baterako, ematen du pelikula oso luze baterako, errelato oso luze baterako, ez? Eta bueno, ba ematen duen aukera hori denbora luzatzeko, ez? Eta bueno, hori ere bai literaturak eta bai zineak egiten duten zerbait da, ez? Edo behintzat liburu on bat edo pelikula on bat ikusi ondoren nola luzatzen den denboran gure barnean, ez? Eta nolabait ba futbolak ere badauka
denbora luzatzeko aukera hori ematen du, ez? Eta bitxia da, pelikula batek irauten duena, irauten duela futbol partido batek, ez? 80 minutu, teorian film baten iraupen estandarretik gertu egon daiteke. Behar bada horregatik ez dute funtzionatzen futbolari buruzko pelikulek, ez ja, berez partidu on bat badelako film bat, bere kaxa, erez. Niri, zera, gustatzen zait, Looking for Eric, Ken Loachen pelikula, eta guat oroitzapen ona, ez? Baina, egia da oso komplikatua dela futbola zinemara eramatean, niretzat. Eta telesailetan berdina gertatzen zait. Ez? Orain badago lan berdinera bentzako egindako telesail bat Yellow Jackets, ez dakit ikusi duzuen, ez dira, Estatu Batuetako emakumezko futbol talde bada, eta istripu bat eukidu, egazkin istripu bat, eta pixkat biben esperientziaren antzeko zerbait, geratu dira hor isolatuta, bizirik, eta iraun behar dute urte bete, eta imaginatu dezakezu, ez baduzu ikusi, ba, zer esperientzia gogor bizi duten. Eta lehenbiziko ataletan futbolera jolasten duten, noski, futbol jokalaria dira. Eta bitxia da, hor konturatu nintzen, ez? Nola, Ipar Amerikarrek bereziki, baina oro har guztiek, ez dute asmatzen futbolaren dinamika telebizan grabatzen, zer? Hor da, pixkat Oliver eta Benjiren telesailan bezala, marrazki bizunetan bezala, da, ostika da bat aurrera eta korrika denak. Ostika da bat aurrera eta korrika denak baloiaren atzetik. Eta horrela dago grabatua, bueno, hemen zuzendari honek ez du futbolera jokatu bere bizitzan. Ez? Ematen du rugbiko, edo rugbiko baino futbol amerikarreko eskema batekin ari dela partidua grabatzen. Egia da hor, azkenean, literaturara bueltatuz, pixkat, futboleko digresioa galtzen da, ez? Futboleko, eta gara, oso komplikatu da, aktoreak futbolari honak izan beharko lukete, edo zuzenean futbolariak izan beharko lukete, eta horrek ere, uste dut, komplikatzen duena, arte disziplina bezala, bistoso izan dadin futbola, horregatik askotan intxada da, edo personaje bat da, edo inguruan sortzen den konflikto bat da, zentrala, eta ez horren beste futbola. Ardiz, arte grafikoetan, edo arte ederretan badaude adibide politak. Nik uste zait Maider Lopezen lana, adibidez. Maider Lopezek egiten dituna da, futbol zelaiak jartzen ditu, berez futbolera jokatzeko egokiak ez diren parajeetan. Ez daki badakizuen egin zuela Holandan txapeketa bat antolatu zuen, errekastoak eta aldapak zeuden inguruneetan. Horrek esan nahi du, area batetik bestera bidean, errekastotik gainetik salto egin behar zenuela. Eta gero igual zegoen orako meta txiki bat eta lurzati bat eta gauza bera egin du Saudi Arabian edo Emiratoetan, uste dut Emiratoetan dela, oso leku desegoki eta zementuzko eserlekuak zeuzkan leku batean gainean marrastu zituen futbol zelaiko neurri bereko marrak. Eta orantzu futbolean ari zaren bitartean ez bakarrik driblatu behar dituzu arerioak eta aurkariak, baizik eta parean daukasun aulki bat mobiliario urbanoaren partea dena, ez? Artean badago futbolarekin badaude adibide de xente ez daudenak zinean igual. Bueno, honen ostean bete da denpora. Lehenengo zatia behintzat bete dugu. Orduan zeuen txanda da galderak egiteko. Zerbait komentatu nahi baduzue. Gurago dugu galdera zuzenak eta zerbait galdetu nahi baduzue edo zerbait komentatu, orain txenda zuen txanda. Kasu honetan zalegoaren txanda. Ez badago, Real Fundazioak ditu opariak zuen txako. Orduan, Ainarak ditu opari pare bat. Bana. Eskertza bezala. Fitxaje berria zelez. Zenbakia falta, Zenbakia gure kontu. Porterua. Bueno. Eta zuzakorea, Jon. Ah, zondo. Hau da. Aitortu behar dizuet, gauzatxu bat. Hau, ez dut askotan kontatu. Baina, itzaldi bat emoten ebanean Euskal Herritik kanpo eta Espainiatik kanpo eta hainbat eman ditut.
Orduan, erosten eban tokiko futbol taldearen kamiseta. Baditut 52. Konferme? Da, ohitura galduin eban zen ere masteak esan zuen. Zertarako ordainduko dituzu 60 € kamiseta batetan, prezio hortan arkondara on bat badaukazu? Eta orduan gaur etorri naiz arkondara on bat jarrita, por cierto, ez gorri, ez urdin, zuria bai, marroia, baina, fin, inor ez mintzeko modukoa. Eskerrik asko, urrengora arte.